konbomierak ez dimakerak noztokoa, baino ez direla. Baina ez gara horrela pentsatzen dugu makarra. Nazioarteko beste gatazka batzuetan bezala, gure herrian ere, preso eta hilari politikoen egoera konpontzea premiazkoa dela pentsatzen duguno, gehiengo osatzen dugu Euskal Herrian. Horregatik, ez dugu onartzen Euskal preso politikoen eskubien errespetua beste aldagai edo faktore mende jartzea. Ez dugu onartzen zuen eskubideak baldintzaturik izatea. Eta desegin arte, ez dugu kartzela politika aldatuko diote, estatuetako arduradunek. Zuen eskubideak, estatu demokratikoek jakin behar lukete izan eskubideak. Presoen eskubideak barne, eskubideak direla, zein nahi delarik testuinguru politikoa. Euskal Herrian ere, ahal izan behar du. Egoera hau guztiak, bero horretan jarraiek ezaten, irtenbide politikoa ezinbestekoa dela pentsatzen dugun kolore ezberdinetako Euskal Herritar guztiok bat egiteko garaia iritsi dela pentsatzen dugu. Tanta moduan batu, espetxe politika ankerrondekin eta salbuespen neurri guztiekin amaitzeko itsasoa osatuko dugulako gaude. Hori da, dator egun berriaren amaitean Bilbon erakutsiko duguna. Tantaz tanta denetako itsasoa osatzera goaz. Han egongo gara, han egongo zarete, Asun eta Jagoba. Eta euskal preso politiko guztiak ere bai. Guztiok elkarrekin, espetxe politika aldatzea, euskal preso politiko eskubideak errespetatzea aldarrikatuko dugu. Bitartean, urte berrion bikote, eta gogoan izan, euskal preso eta iesari guztiak, etxean libre izan arte, lanean eta borrokan jarraituko dugula. Usan bibala gilein. Katzeko Ertu lidalka Godora denean Dezemateko Eusko Udalia dena Euskaria katzeko Ertu lidalka Godora denean Dezemateko Irintzina Bentsunda Irikontorean Guazen Udalia Nodik urri Entzibak entzunda, nire ondorean.